Egun on guztioi. Jo naiz Harremanak Hezkuntza Elkarteko hezitzaile eta bideo hau prestatu dut pixkat hori, urte guzti hauetan zuekin zer landuetan pixkat asaltzeko, ezta? Ze lantzen deun asaltzeko bai haurtxo eta bai nerabeekin, ezta? Guk lantzen deu batipaten astegea LH iru lau eta batxiler bir arte. Eta guk, pixkat, Harremanak Hezkuntza Elkartetik lantzen ditugun gaiak dira, hori hezkuntza afektibo-sexuala, berdinen arteko harremanak, tratu onak, maskulinitatea, indarkeria matxista, eta esan, hori, oso erraza izan dela zuekin gai hauek lantzea, ze iruditzen zait, etorkizunari begira, oso positibo begiratzeko arrazoia baditugula, hori, ikusi dugulako, bai gaztetxo, bai nerabeak alderdi humano oso potentea daukazuela. Gu pixkat hori saiatzen geha, pixkat alderdi teoriko hori gainditu, eta alderdi teoriko horietan aipatu nahi ditugun gaiak pixkat eguneroko realitateekin lotzea, ezta? Bai tratu honak, bai mutilizateko eredu berriak, edo bai zer dan hezkuntza afektibo-sexuala asaltzea, eta hori pixkat saiatzen geha egiten, pixkat alderdi teorikotikan ezta? Pixkat juten geha, pixkat emozioak lantzen, gai hauek gure realitatean duten isla hori lantzen, ze zailtasun dituzten, ze zailtasun ditugun, bai harremanetarako, bai gure emozioen kudeaketarako, eta orduan, pixkat egiten ditugun dinamikakin, ematen dizkizuegun azalpenekin, izan da oso aberatzgarria benetan, Eta momentu gogor hauetan, konfinamentu momentu hauetan asko gogoratzen nahi zuekin. Eta iruditzen zait, ez delai asko hitz egiten, haurtxoen inguruan eta nerabeen inguruan. Ze iruditzen zait zuek, bai zeatela sozializazioa behar handiak dituzuenak, eta nik uste momentu hauek gogorrak diala zuentzeko, baina hori eragutzi didazuen indarrarekin, honei aurre egingo diogu, bai ala bai. Eta gainera esango dizuet, hemendik ateratzen geanean, urrengo urteetan, zuekin lantzeko material berria prestatzen ari gehala, eta benetan Harremanak Hezkuntza Elkartetikan gaudela indarrez, posez, eta kemenez beteta zuekin berriro egoteko deseatzen, benetan gazteok aurrera eta utziko jai.